Usurbilgo elizaren horma. Ze horma sendoa. Beren zulotan txoriak dituzte, kaliak egiten. Han dira sortzen, han, bere kantua toteltzen. Gure herriko elizaren dorrea, dena edergailuz apaindua. Zer dorre galanta, zer dorre galanta. Edergailu bakoitza, harri bakoitza. Zenbat izerdi odol eta negar, zenbat izerdi odol eta negar, kostak ote zitzaizkien Ameriketako inditarrei. Etxereste jauna, eta torre luze hori Usurbilgo eliza nagusiaren dorrea da. Eta dorre luze hori Usurbilgo eliza nagusiaren dorrea da. Han dira sortzen, han, beren kantua toteltzen. Sortua izan zara, gizon, har nahi zeme, zutik, lurtar guztien gain, esku eta ginte duzun ezaugarri, bizigabeen nola bizidunen gain, harrien eta zuaitzen, errestari, lauankako, arrain eta hegaztien gain, esku eta aginte. Bai, baina ez duzu ahaztu behar, zu zeu ere, harria bezain isilik, landaretxoa bezala erroturik, egona zarela amaren sabelean. Errestaria bezala irten zinela handik, eta hala, lurra sabela zigurtziz, higitu lurraren azalean. Lau hankan ibili edozein zakurren antzera, xoriak legez zutitu arte, untza zuaitzari edo lapa arkaitzari bezalaxe, egon zinela amaren bularrari itxatxirik. Zure eskua eta gintea lurtar guztien gan erabiltzerakoan, gogoan eduki behar duzu, gizon. Harriak ere zu zarenetik badirela, landareak ere zu bizi zarenetik bizi, abereek ere zuk sentitzen duzunetik sentitzen dutela. Eta guztien gain ez duzu ahaztu behar, gogoan atxiki gero, guztien gain baino lehen, beste inortxoren baino lehen, zeure buruaren gain behar duzula eduki, esku eta aginte. Gaur zaitzaizun aitzakian, euskara utzietan naita, erdarara duzu jo. Bihar, zailago izango zaizu, eta errazago utziko duzu euskara, eta nahiagoko duzu erdarazteko. Eta etzi ala naita ere. Ezingo duzu euskara egin. Euskarak ez baitzaitu ezagutuko. Zugandik ihes egina izango gaituzu ordura. Baztertu duzuna baztertuko zaitu. Hori biziegia da euskara, edozein ontzitan alferrik hartzeko. Zer nahi eta aurra eman, alere mutikoa
maite dugun arte, ez dugu jakiten zenbat maite gaituen, betidanik maite gaituenak. Urteetan gora joan ala, nahi eta nahi ez, ohartu behar ukan dugu, aske izatea ez dela inolaz erraza. Ez dela txantxetako ipuina ala fede. Ez dela alegia, adarrak okerrak dituen akerraren gauerdiko ez dul ustela. Badugula gure barruan zer loturik. Eta lotu, estu eta tinko lotu beharrekorik, baldin eta aske izan nahi badugu. Gehiegitan ikusi beharrukan dugunez, umeak lez, nahi duguna besterik egin nahi ezik, askatuko gintuzten ustetan, zelako indarrak askatu genituen gure barru horretan, gero eta lotuago gaituzten indarbeltzak, zeudenean zenbatez hobeki zeundekeenak. Aldiz, lotzen hasi eta zer lotuko, gerezko isuri argiko indarrak aska gaitzaketen indar argiak estekatu. Loturik eutsi beharrekoak askatzen eta askatu beharrekoak estekatzen daramagu bizitza osoa. Eta harro. Ez jakitasun larriak soilik harro dezakeen harrokeripean. Bizitzaldia, heriotzaldi dugula asko gohartu gabe. Herioak ez badu barkatzen, are gutxiago biziak. Herioaren intziria bada esteka oro, biziaren irrintzia baita askatasuna. Ziri zoron, zoron, zozon. Zirin, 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 zirrikiko. Zeta zara, zirri, zirikatu, zirrikikoan zalantza, zeta zara. Zabal, zabal zelaia, zabal zabalik. Zirurika, zoro, zuztarra, zuzen, luze, zorrotz. Zirte dozar, ziri, zirriztan, zap, zipotz. Zir, zapa, zapa, zapla, zapla, zanga, zanga, zar, zar, ziz, zara, zara, zizar, zizare. Zear, zin, zotz, otz. Kaiolatik kanporun joz, kanpoan bilatuko du askatasuna. Barrurantz joz,
betiz, ezagunean, barruenean, ezeri loturik ez egoteko artean. Dagoenean dagoenak daki. Dakienak badaki nora joazen dakiteko behar dugula nondik gatozen jakin. Eta norengandik garen. Nondik gatozen eta nora goazen jakin. Non gauden jakingo badugu eta nor garen jakina. Nor garen jakin garenak izan gaitezen. Non gauden jakin gaudenean egon gaitezen. Gaudenean egonik garenak gaitezen. Garenak izanik gaudenean gauden. Dagoenean ez dagoenak ez baitezake inundik ere nondik datorren ez nora doan jakin. Ez daki zertarako den bizi. Ez dakienez zergatik den hilko. Ez zergatik zen jaio. Oraindik jaio ez dena bezalako da. Dagoeneko hilik dagoena bezalako xea. Dagoenean ez dagoena, non dagoen ez dakiena. Aldiz, dagoenean dagoena, non dagoen jakinik, eta dagoenean egonik, zegoenean dago orain, eta dagokenean jadanik, inundik etorri gabe, inora joan gabe. Eta baldin badator, eta baldin badoa, gelditasun isiletik dator. Isil-isilik, geldi-geldirik. Eta kantatu, bai, baina isiltasuna kantatuz. Eta dantzatu, bai, baina gelditasuna dantzatuz. Geldi-geldirik, isil-isilik, isiltasun geldira doa. Ez bada gelditasun isilean, isiltasun geldian dago ura. Han eta hemen, orain eta gero. Egon dagoenean dagoena, izan denean dena. Ez da uste, guapoagoa izango izenik, erdaraz hitz egiteagatik. Tontoa naiz, euskaraz, ez baiz, azkarragoa izango erdaraz. Euskaren asko, amikinen etxeatzen da eta arrotzen eldara onbidez hitz egitean. Ez da etxeko euskara gaizki mintzatzea. Euskara, ez baiz azkarrago izango erdara. Ez da guztien euskarro, intxunagoa izango aizenik euskaraz mintzatzeagatik. Intxusia baiz, euskaraz ez aiz, politagoa izango erdaraz. Euskaldun asko ondik txizbeki, otxatzen eta ninketzen. Arrotzen erdara onbidez hitz egitean, ez dala etxeko euskara gaizki mintzatzea. Kalte egingo dizun inorrez duzularik inguruan. Eta ate leihoak sendori, baina halere beldur. Denetik daukazunean, jatekotik eta edatekotik. Ezer falta ez zaizularik. Eta osasun ederrean. Baina halere goze. Eta bakarrik egon eta
Badenetik ukan eta zeren goze. Noren beldur zara. Lau ostoko arroza gorria bide gutxi. Eterra, haizea, zua, ura, lurra. Zein zaizkidan eder lurra eta euria, eguzkia eta eguratsa. Are ederrago zait, hala ere, hauek hasi duten zugaitza. Zein zaizkidan eder zuaitzak, zein eder aritzak, aitz eta arkaitzak. Are ederrago zait ordea, hauekin jaso den etxea. Zein zaidan eder etxea, are ederrago ordea, barruan bizi den gizakumea. Zein zaidan eder gizakumea, arra naiz emea. Are maiteago hala ere, honek duen ametsa. Eder zaizkit ametsa, eder zua eta ura, haizea eta lurra. Aietaz, oratuak baitira hauek. Eta ederretan eder, hauen erdian errotuz, haien gainetik loratzen den bihotza. Asko maite duenak, asko daki. Asko dakienak, asko maite du. Asko maite duenak, ezer ez daki, zer maite duen ez badaki. Asko dakienak, ez du ezer maite, dakiena maite ez badu, dakiena ez bada. Jakinuriaren lehen txinparta, maitasunarena bezala, etxean gurasoek pizten dute aurrarengan. Hala denean, xamur zaio gero irakasleari txinpartori sugartzea, zail baino zailago bestela. Ikasleari bihotzeratzen laguntzen, bihotzean dakinari entzuten irakasten dion irakaslea, ura irakaslea. Eta ura ikaslea, ikasitakoa jakinen duena eta dakiena izanen dena. Horretarako noski, irakaslea bera, bihotzeraturik, bihotzean dakienak irakatsi dionetik, irakasten ari dena izan ohi da. Inoren bihotzeraino iristeko, bihotzetik ari beharra ezinbestekoa. Itxa, eguzkia, menbata, ekaitza, mendabala, tximiz, trumoi, argia, euria zarra-zarra, eguzkia, itxa, bare, lambro, eta laino artean ilargi horia, sorginune hartan.
Euskera, mugarik gabea, gizonaren neurrian aiza betetzen duzuna, zure bitartekorik izan ezik. Zeni, nori, zeri, esan ezakeenik ezer. Euskera, hizkuntza bizia, nigan biziko zera, nigatik izango duzu zer gana eta edana. Ni bizi naizen artean, ni naizena izango zaitu, eta bada horren Gutxienez, hauek irauten duten bitarte. Lehenago ere baziren oraingoak bezain hertsiak, harresiak. Gure asabek jadanik badituzte zenbait borroka luze-luzean egotziak. Haik baino eskaxago izan ez gaitezen, geuk ere eutxiko diogu haien borrokari, eta inguratzen gaituzten harresiak lurjoeraziko ditugu. Aurrerago beste batzuekin topo egingo dugu, lehengoak baino sendo eta hertsiagoak. Borrokaria ordea borrokak zorrozten borrokalari, eta haik ere joka botako ditugu. Eta berriz beste batzuk, eta haik ere. Eta noizbait, nunbait, norbaitek lurreratzeko beste harresirik ez badu ikusten, sinetxetza bere burua lurberatzeko ordua heldu zaiola. Dakienak badaki nora joan jakiteko behar duela nondik datorren jakin. Nondik datorren nora joan jakin, non dagoen jakingo badu. Eta zergatik eta zertarako. Dakienak badaki, ez dakienak baleki. Ura, belaunez betik, sua, orkatilaz betik, dirua. Morroiona izango da, baina nagusirik txarrena baita. Egin etxaiari, gerrari, etxekon artean ez denean bakerik. Eta nola zorretxan bakerik, nork berak bere barruan aurrez egin gabe gerrarik. Nork bera bere buruarekin adiskidetu aurretik. Ardoa erretenean, zorrotenean ardoa. Zure askatasunagatik, zure ahalmenakin borrokatzea baino, lasaiagoa delakoz, gezurra zerbitzea erabakitzen duzunean, hel zaiozu ipurditik gezurrari, eta jarra iozu berari, emango dizu patxara. Eta pixkana, zizaretzen ari zarela, nabaritzen duzunean, eragiozu ardoari. Honek bihurtuko dizu gizatasunatan, zenbait euskaldunen nahiak itotzen diran ardo putzutan. Ardoa sartuaz zainetan, odolaren bitartekoz. Maitasun musuak izotzak bezala erreko zaitu orduan, zagutzarra izango da zure ametsen zaindari. Maitasun errainoa ardoaren itzalak estaltzen duanean, zenbait hilobi bihurtzen diran.
Oheko burrukak ze jolas tristeak, beren izatez ahaztu nahiez, zu hotza nahazten malko izoztuetan. Eta malko itxua, gora begira negartuaz zain. Ahal ezina sendatuko dioten zerbait hori, zerutik eroriko zaiotelakoan. Bisajoak norberaren askatasuna, besteek igorriko diotelakoan. Ilargia utzi du atzean Semetxo, inork etzi ez dezan gauaren beltzean. El alan insan kabir, wael insan alan sekir. Gizon handia da mundua, eta mundu txikia gizona. Argia eta beroa zabaltzen ditu eguzkiak munduan. Arnasa eta odola bezalatxu bihotzak gizonarengan. Hilarri argia, baina hotza gizonak buruan. Zuberoa, baina iluna sabel beltzean. Biok bat egiten dute ordea, bat beroak eta argiak, eguzkia baitan bezala, bat biziak eta egiak, gatsu eta dizpiratsu den bihotzean. Zein da biderik laburrena? Biderik ederrena. Eta zein da biderik ederrena? Egiara daramana. Norbaiti izan, agurra ukatzean, bizia ukatzen diogu. Norbait maite ez dugunean, biziaz gain, are izatean diogu ukatzen. Baina ez bat, bi hilo ditugu zulatzen orduan. Geurea, sakonagoa. Ez dago nor bere burua bentzat, zulatzen duen burua, irasiko gabe. Garenaz gozatzen garenean, ez garenaz arrotzen hasten garan eta ez. Hodeietaraino igo ustetan, lurpean lurperatzen gero burua. Eta hain gara larrik izutzen, zatorrek harina bederen ikusen daiko genuke orduan, baina ez ez. Adiskideo, entzun gaitzazue. Eguzkiaren antzekoa da maitasuna. Harri beltzaren irudikoa, maitasunik gabeko bihotza. Izotz beltzak erretako baratza, maite ez duenaren bihotza. Maitasun mamitua dugu edertasuna. Edertasunaren mamia berriz, egia. Edertasunetik egiara iristeko ezinbestekoa da maitasuna. Ezin dezakegu egia ezagutu maitasunik gabe. Egia guztiz ezagutzeko buruaz ezagutu dena bihotzez behar da izan. Eta ezagutu duguna izateko beharrezkoa da maitasuna. Maite dugu edertasuna, egiaren aurpegia erakusten digulako. Maite dugu egia,
ederra delako. Maite dugu edertasuna edertzen gaituelako. Maite dugu egia, argitzen digulako begia, garbitzen bihotza. Azaleko edertasuna maitatuz, hasten gara sakoneko egia ikusten. Ikusitakoa ezagutzen, eta ezagututakoa izaten. Ezagutzen dugunari baitiogu geure maitasuna ematen. Eta maite dugun egia hori gara gu geu emeki bilakatzen. Edertasuna oroitarazten digu, zer behar dugun maitatu, eta beraz, nor izan. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak, izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak, izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean, ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoa bere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Bai, maitasuna itxua da, eta itxugarria. Bai, egia, maitasuna itxutu hori gaitu zenbaitetan, edo lausutu gutxienez. Gauzak berez diren legez ikusten ez utziz, behar bizala ikustea eragotziz. Baina esazue, maitasun goi batez begiratzea, ez digu beste hainbatetan halako edo olakorengan, hartan edo horretan, beste begiz ezin genuena garbi ikusten lagundu. Maitasuna begiak estalirik irudikatu hori digute antzinako erudigileek. Nik ere hala egingo nuke, baina ez zio beragatik. Ez maitasuna itxua delako, bezik behar duena ikusteko begi beharrik ez duelako. Abereek ikusten dena ikusteko baizik ez dituzte begiak. Gizakumeok ikusten denean, batez ere, ikusten ez dena ikusteko ditugu begiok. Badira, hala ere, eta ez gutxi bazterrotan, dena ikusten omen dutelako, beraiek ikusten dutena besterik ez delako, besterik ikusi nahi ez dutenak. Besterik ikusi beharrik ez haiek. Gehiegi ikusten nonbait jadanik. Eta jakina, ba alda gehiegi ikusten duenak baino gutxiago ikusten duenik inon? Ez altzaizu zuri ere inoiz gertatu. Hamaikatan ikusitako zuhaitza, ustez ikusitakoa, antzenuen bestetan bezala. Bestetan ez bezala ordea ikusi zenuen egun batez. Naiz eta bestetan legez har zuri begiratu. Bestetan ez bezala agertu zitzaizun. Beste begiz begiratu zuk nonbait, ez aurpegiko ez soilik. Hortxe, geldirik, isilik zuhaitza. Ezer esan gabe. Zer ez zizun esan unea.